Adolfo Arejita, Labairu ikastegikoa, Bizkaiera dun helduen euskera lantzea. Bueno, ondo pasau dugu. Lopategiri entzuten, nik esango goituanak agorrabak izango dira igual. Ez teukatodako doairik tamales. Nik ikastaroa atxakitzat hartuko dut, gure Labairu ikastegiak derion joako 30 bat urtean egin izan duguna, apur bat horren atzean egon diren ardatzak apurtxu bat erakusteko, ezta? Ondorio labur batzuk eginez, esango neuke Labairu ikastegia, Labairu ikastegiarik ezegoan orduan, espada egoan Derioko ikastaroa. Euskara batua finkatzen abiatu zanean, 78 bueltan, orduan hasi zala, ostetxoan, bere jardunean. Baina ez inoiz horako uste edo susmoak agertu izan dira eta ez batasun prozesu hori karga bat edo horreri atzera karga bategaz indarre egiteko. Ez bada beste behar izan batzuei erantzuteko. Orduan, oino eta marrute, beraz, belaunaldi bat eta gehiago daia, Euskaldun jentearen hizkuntza alderdian, utzune nagusi batzuk ikusten ziren, da horre erantzuna emotea esan, ez da. Orduko gazteta Euskaldun askoren egoeraren diagnostikoa egin albalei, esango neuke, sala berbetaz, Euskaldun osoa, jario erreza, euskara aberatza, etzean ikasia. Gerora hori perfil hori aldatzen joan da, zuetak izuen moduan, administrazioan euskarea, 17 bueltan sartzen joan zanean, eskaria handia sortu zen, gazte asko sartu zen euskararen prozesuetan, eta belaunaldirik belaunaldira, esan daigun etxeko euskara hori erkinagoa izan da, pobreagoa izan da, eta gramatika ezaguera kostera handiagoak izan dira. Beraz, belaunaldi batetik bestera batzuk gramatika gitxi eta etxeko euskara ona, eta euskara eskolatu gitxi, eta beste batzuk esan daigun etxekoa gerota urriagoa edo euskara kaletartuago bat esan daigun, eta Bilboko euskaldunak eta holakoak hainbat urriagoa, baina aldi berean gramatika ezaupide handiagoekin, ezta. Da, orduko lehen garai horreitan, irakurteko ohitura gitxiegoan eta idazteko arean bez. Eta euskal hizkuntzaren esan daigun ez gramatika, ez testualitatea ezeban menderatzen orduko euskaldunak. Eta hori arazo grabea zen, horretatik komplejo asko etorren. Eta horretatik etorren euskaldun asko berea ezeretzat edo utzaren urrengo zete eukitea, ez da. Ikastaroak bere ibilbidean gauza biri emondeutzie, edo bi edo iruri emondeutzie importantzia. Bat da testuari. Testuari askotan literatura erabili izan da, baina ez zan beti literatura, zan testua lantzea. Testua lantzea askotan testu errezak, atseginak, zan dugu neoklasikoen irudia erabilita, atsegin emanez irakastea zan neurri baten asmoa, hau da testu erakargarriak edo literatura gustukoa erabilirik, hizkuntzan murgiltzea, ezta? Eta holan egin zen, esan daigun, modu natural edo kontestualizatu batez lantzeko. Eta hori zen gure ikasketen euneko erdia. Euneko erdia ez eskola orduetan, baina etxeko lana kontuan hartuta ikaslearen aleginaren erdia zen testu lantzea eta literatura lantzea. Claro, testuaren gainean lan egin behar badozu, irakurri behar dozu, astiro eta arretaz berbak ulertu egin behar dozuz, gero transmititzen dauan mezua ulertu behar dozu, eta gero ondoren eskola gidatzaileak itaun batzuk ipini badituz erantzuteko, testo bat produzitu behar dozu, itaunei edo gida horri erantzunez, eta gero atzera barriro irakasleak zuzendu eta artestu edo esan daigun akatsak lehundu, ezta. Eta gramatika alderdia gramatika konzeptu bitxi irakatzi izan da, beti, ezpada egindana da ariketa jardunari emon lehentasuna, ezta.
edo ortografia dala, deklinabidea dala, aditza edo esaldien joskera dala, ariketen bidez landu hori eta itxi gramatika konzeptuak alde batera, ez da. Bueno, horrek, eta gero etxeko lana handia izatea, gauda, disiplina bat egoteak, bai eskola barruan eta eskolatik kanpora. Gero metodologia zehaz bat mailakatua, eta horrek nik uste dut, halako arrakasta on bat emon euskula, ez da. Bueno, da, horregaz batera gure ikastaroaren metodologia oinarriak zeintzuk izan dira. Nik uste gaurko balio dabelako dinoda zelaz beste getik, ez da. Bata da, humanismotik datorren zerbait, konzeptu bat, hau da, hiztuna edo euskalduna bera da protagonista, euskera bera baino gehiago, eta euskalduna bere egoera horretan aintzat hartzen da, eta hortik abiatzen da oinarrizko pausuetan. Beraz, ikasleak daukan euskera ona da, ez dago euskera txarrik egiten bada, egiten ez dana da txarra, ez da? Askotan, eta ikasleak dabizan berbak edo adizkiak, berbaen ordena, hori dana ontzat eta fidagarritzat emoten da. Hori euskera fidagarria da, segurua. Naiz landubakoa izan, Bueno, gero hor lemak aipatu izan dira orain lehentxoago, ez da hori dakigunetik ez dakigunera. Karo, behar bada beste konzeptu batzuetan, ez dakit edo historia edo geografia edo kontuetan mundu guztiak aintzat hartzen eban, geure tokiko historia, geure ibaiak, geure mendiak, eta hori euskera kontuan orduko denporan txakon horri hainbeste importantzi emoten, eta ikastaroan ostera dakigunetik ez dakigugunera eslogan hori espaldi finkatu zen, baliotzat hartzea, etxeti dakarrena, ez da, eta hori bihurtzea ikasbidearen zimenduetako bat, ez da. Eta gero, esaten gendunean, hizketa bizitik hizkuntza idatzira, hor dago ahozkoa eta idatziaren arteko, edo Mikel Zaratek bere alegian idatz eta mintz irudikatzen horretan esan nahi ebana, ez da. Ahozkoa oinarria da, baina ahozko ez da nahikoa. Idatzizko eredu ajutu eta egokiak, maila bakotxari joakozan ereduak behar dira landu, ez da. Eta alde horretatik liburu batzuk gure ikastaroatan oinarrizkoa gertatu dira. Segaitik literatura urreko bat zirelako. Mikel Zarateren beraren ipuinantzeko alegi mingotzak edo Kirikinoren abarrak edo Agirreren kresala, Domingo Agirreren kresala, ez da. Eta segaitik gertatu dira olako liburuak emankorrak. Begira, orain gerotik ikuspegi edo azterketa retrospektibo bat eginik izango neuke, eta horrekin batera autore klasikoak ere gogoan ditut Fray Bartolome hirugarren maila baten sartzen zala, edo Mobel bera Peruabakako kapituluren bat, edo baita holan erdi ipuin modura Mikel Zaratek bere euskal idazlean historia horretan antologia legez hautatutako errefrau edo ipuin modura edo konparantza modura obra religiosotan agertzen ziren satiak eta ez da. Holakoak sartzen ziren. Eta horrek batzuetan txiste asko egiten zan olakoan inguruan, ez dakit Fray Bartolomek darabilelako porpuertza edo porpuertzaz edo endemaz eta bizketarderatikoak direlako zerak. Baina bestalde han ikasten ziren berba batzuk herrian edo etxean entzutean hain gatxak ez ziren, ez da? Esate baterako hemen Gernikaldean esaten da alagalako, hori erderazko alagalati dator, baina esan daigun zuke Etxeitaren novela, Mundakarraren novela irakurtzen dozu, eta osetxo, eta alagalako, ez dakiz zer, alagala bizi, edo alan dagoen entz, edo alan bizidan entz, edo hori alan zan entz, eta gero bermeon erabiltzen diran formak, eta irakurtzen dituzu. Osea, zeure inguruko euskera bat deskubritzen edo zoaz testuen bitartez. Ez da talako interesazio bat. Edo hemen orain dino erabiltzen diran deunga edo adu honeko, ade txarreko edo ekandu edo lehen kaltzakortak aipatu dauen eria, ondino Gernikaldean esaten dena. Olakoak mogeldarretan eta gure klasikoetan edo esain klasikoetan, klasiko modernoetan agertzen dira. Orduan, hori literaturarekiko interazio horrek hori egin dago, ez da. Horrekin batera eta labur amaitzeko
esan nahi dut, esan nahi dut, gaur egun badirela gauza batzuk, nik uste dut, geure euskera bultzatzeko hortik ikasketa bat egin ginkela, ez da. Asko kezkatzen hauen puntu bata, batez be, euskeraren ezaguera neurri bat badago ikasleen aldetik. Edo, ez dakit, edo guraso bat euskalduna dalako, edo izeko bat, edo, horri etekina, edo transmisio horri, edo kate horri etekina ateraten alegin egin behar dela, ez da. Euskararen katea, bai familian edo inguruan, horri eskolak horretarako bultzatzeko nik uste dut alegin asko hileikela. Hori Martinetek esateban behinola, ez da, hemen lehioan egin ziren jardunaldi batzuetan, eta orduan aintzat kitsi hartzen zen hori, ez da. Alegina ez dakinik, umeak edo gazteak euskeraz ez dau egun goizetik gabeko bizimodu egiten gaur inok, baina inguru batzuk bai, ez da, inguru batzuk edo bizitzaren alderdi batzuk. Bueno, alderdi horreik, ahoz edo buruan euskeraz bizirituenak, horrek idatzira eroateko alegintxu hori importantea da, idatzira eroateko, hau da, bizipenak, esperientziak, idatzi zipini, baina itxiakur bat eskemak eta atera zeurea daukasuna, ez da, atara daukasuna, eta gazte edo ume horrek daukan hori atera eskero, askotan deskubritzen ditu idatziz topatzen ez dituen formak, ez da. Nineok esate batara gauza bat harin edo bere ala inbiarro dala esateko, etxeko euskeran esango neuke atoan egin, ez da, badakit en el acto edo da, atoan egin. Da ez duzu ikusiko, baina behintzat zuk daukasun edo ikasi dozun, etxetik ikasi dozun hori, erabilteko lizentzia emon badeutzu irakasleak, orduan badaukazu behintzat aukera bat, gero beste batzuk ikasteko ere aukiarren, ez da? Gero ipini zeinken nahi bozu, bere ala, edo askar, edo nahi bezain pronto, baina behintzat atoan edo agudo, edo bertatik, edo olako formak erabiltzeko, behintzat, zera, ez da, horri onartu alako estatusa, nik uste hortik joan behar daukala, ez da? Eta gero, amaitzeko esango ditut, geure euskera nahi badugu estatus jasoago batera eroan, batetik, testu lantzea, oso importantea da, baina testu lantzea, ez testu lantzea pasiboa, ez bada testu sorkuntza, bultzatu behar da, disiplina baten barruan, eta esan dodan bideo horretatik, eta gero ahoskotasuna. Ahoskotasun jasoa, bertsolariek erakutsi deuzkuena, hori landu behar da. Zer haikize, gure gazte askok ez daki, txiste bat kontetan, ez daki, hasita amaitu jasoera bat kontetan, eta hori kontetako disiplina bat emon behar da. Dialogoaren bitartez, kontaketaren bitartez, deskripzioaren bitartez, holako saioetan. Parkatu luzatzea. Eneko Oregi, Hezkuntza Sailekoa, kanpo harreman eta plan estrategietarako aholkularia.